Lanean Aiaraldea, azkenean da federazio bat, asoziazio guztiak, Aiarako asoziazio guztiak elkartzeko. Eta lan egiteko, elkarrekin lan egiteko. Oin arte, asoziazio bakoitza iten zuen bere gauzak, bere kabuz, eta, ez genuen aurreratzen gauzak. Azkenien oso asoziazio txikia garenez, ezin dugu aurreratu eta proiektu berriak egitea. Orduen hori izan, pasadan urtien uztailan hasi ginen bilerak egiten, Amurrioko asoziazioarekin, eta enpresako asoziazioarekin, eta erabaki genuen hori egitea. Federazio bat landu, prestatu, eta hori lortu dugu. Ze asmoarekin? Asmoa da kolaborazioa. Ze oinarte nire ustez, gure ustez, eta horrela ikusi da, ez zeuen kolaborazioko kontzeptua. Eta orduen hori gure aldetik landu indogu, eta, jasi gara gauzak egiten, proiektu berriak, eta, asmoa da emetik aurrera da, Aiaraldean referentzia bat esatie, administrazio publikoan artien eta enpresa pribatuen artien.